berez ez daukagu talde ofizialik, baina taldea justore batu geha proiektu hau burutzeko egiteko. Orduan, ideia nirea izan zen, pertsonala, nire proiektu pertsonala, baina nire hasi nintzen pixkat jende ezberdinekin kontaktuan jartzen. Eta hala jarri nintzen dabizi aktorekin kontaktuan, ondoren zazpiterdiko jendeakin, eta falta diren beste taldekidekin. Eta pixkat batu ginen proiektua aurrera emateko, baina talde izenia gabe ez dago inongo talderik honen atzean. Ekoitza doble malta dator, esan bezala nire proiektu pertsonala da. Nondik dator? Nik eriotzarekin pixkat oso interesatu da naiz betidanik, eta berez zehazki orain dela urte batzuk, el libro Tibetano a la vida de la muerte irakurrita gero, pentsatu nuen, ideia apurtu zaidan pixkat horren inguruan proiektu bat egitea, proiektu eszeniko bat, eta haritik tira hasi nintzen ideiak batzen, eta hortik dator berez, pixkat eriotzaren inguruan hitz egiteko nahi hori, batez ere, el libro Tibetano de la vida de la muerte irakurrita gero sortutako idei bat izan zen. Bakoitzak ematen du bere aldetik lan egiten dugu azkenean talde bezala, improvisaziotik abiatuta, irudiak zuen proposamena botatzen, gureak, eta Jonek bereak, eta apur bat guztien artean nola musika osatzen goaz. Hasierak gaude orain, orduna sortze esiratzen, ez? Igual ere, lan egiteko moduari buruz oso sormen kolektiboa dela baita ere, askotan jolastea dela kontzeptuekin eta nola egiten dugun kontzeptu bat hartuta, improvisazio bat hartu, batez ere zuen lan datorren hori eta gehitzen goazela eta mezua eta ere eraldatzen. Bai, hoxe. Egia esan oso zainduta sentitzea, nik uste inork ez zula espero hainbesteako hain baldintzagoak aurkituko genituen, eta ez dakit, bai nahiko harrituta eta konten zentzu horretan, bai teknikoki, bai logistikoki dena oso zainduta dago, eta egia esan nik behintzat nula ezagutzen herri mailan olako struktura duenik herri mailan beste herriren bat, ez dut behintzat ni pertsonalki ezagutu, eta zentzu horretan oso konten gaude, ni behintzat pertsonalki oso konten. Beste esperientzia izan duten horreko baten izan da Luzon, eta Luzokin alderatuta honek badauka gehigarri bat, dela jatorduak adibidez herrian zierritu dutela, ez? Horrek bai ematen dut beti ere, bertako horretaren dut, teatro egiten gabiz, bai, egiten zabizik, bai, esaten etorriko gara, seguramente. Eta hori bai dere, bai, mediazio bat, oso naturala, baina proiektu ere herriaren parte izan da dira. Eta hori interesanti da, ez dela absurda izan dut edifizio separatu baten, sorkuntza bat eman, eta herriak hori buruz ezer ezagitea. Eta migratzen da hori herrian dela ez da. Bai, hori niri behintzat pertsonalki atentzioa ditut pila bat, herri mailan dagoen komunikazio maila. Hori bai enura inon somatu beste erantzun herritan, eta bai, hori enego komentatzen da, nola bapatean dago dena elkarlotuta dagoen, eta komunikazio mailan ez da barrerarik somatzen zentzu horretan. Gure kasuan, Azpeitin harrapatu gaitu sormen prozesuaren hasieran. Orduan oso okia izan da, guretzako izan delako leku bat sortzen hasteko, ezerretik iaia, baizik eta lehenengo ideia batzuk hartuta, eta oso aske sentitu gara hor lehenengo pausuak emateko. Orduan, gure prozesuaren lehenengo pausu horietan dago, eta garatzen ari gara. Hori izan da pixkat. Egin duguna hauetan. Eta zentzu horretan oso garrantzitsuen, niri behintzat oso garrantzitsua iruditzen zait, struktura bat,
espazio bat, baldintza batzuk izatea, hain justore hasiera guzti hori pixkat indar bat emateko, eta bai, nahiz eta hasieran egon, hain justore hasiera hori garatzeko, iruditzen zait oso interesgarria dala direla horrelako lan egontzak. Bai, guztot guri ere talde bezala eta prozesu bezala abia puntu majo eman digula, bai koesio aldetikan, bai lenguaia aukitza aldetikan, konzentrazio aldetikan, bai, ja abiatzen zera ja leku bat hartzen. Oindikan ez dugu intermediaziorik egin, herrian, baina, zerbait lotzeke dauna, ingo deula, aurrerago, eta niri pertsonalki iruditzen bai dala bapatean dala zerbait interesgarria, eneko esan duen arira pixkat, herri mailan ere bai pixkat hori jakitia eta nolabait ere zartzea zerbait pasatzen nahi dela, edo sortze prozesu bat garatzen nahi dela herrian momentu horretan, eta bai jendeak jakin dezan pixkat zertatzen nahi den espazio kulturaletan, eta bestetik ere bai gure lana eta gure lan egiteko era pixkat ere bai zabaltzeko bidean, ez? Nik uste garrantzitsua dela. Era berean guk aukera baldin badaukagu aukeratzeko ere norekin egin mediazio horrek ere lana aberastu dezake. Eta hori oso interesgarria izan, eta azkenean truke moduko hori, ez? Bai. Ezinbesteko da, nik uste ez ezagutza handi badagoela sormenari dagokionez, baina aspektu guztietan bai dantzan, bai zineman, bai ikusleak eta guk herritar moduan ere ikusten duguna baiti bukaerak baitza delako. Orduan, ze pasatzen da atzekalde guzti horretan, ez? Hor normalien ez dira gauza politak pasatzen. Bai politenak, baina hain politak ez dira bai. Orduan ikusten publiko horren jakitu nahitiek bai ematen dutzula, bai saletasun bat elikatzeko aukera, eta bai errespetua elikatzeko aukera ere bai. Zer bestelan batzutan gertitzen da eskaparatu dutxo baten, eta horre bai ematen dutzukera, jentei busteko benetan, esateko hau da egiten duguna jakin, gero guztua bai jentzen edo ez, baina hau ere pasatzen da zuek putaka horretan jarri baino lehen. Eta nik uste horrek ere urbiltasuna ematen dioela jendeari, azkenean sormena guztiok eskura dugu zerbait dela, eta ikustezu ez da horren gauza ez dakit berezia edo ez dakit da zerbait, urbilagoa ematen dena, baina urbilagoa, ez? Niretzat, Donosti 2016 izan bazan kulturu hiriburua, Azpeitia 2017 da, herri kultura, herria ez dakit zelan, esan. Zenbat gauza, eta solaputa, bertxopotio badago, baina bertxolaria gauza. Zoran harria zenpera pilo bat ematen dut. Eta ikusten da gainera, herriko jentitik dagoela, ez da, nire esko guztien, eta nekuen lorontzi batzuk plaza, baina desmontu zorien jartzeko eszenatokia, gero. Niretzat da, pasada. Eta gaina, ez dala kantidade gauza bakarrik, eta ikusi ditugula oso gauza bereziak, adibidez, zine mailan eta zine emanaldiak eta daudenak oso gauza bereziak dira, ez dala ohiko gauzak ere, igual ohiko normalan ikusten ezin diren gauzak ematen dituztela, eta hori oso garrantzitsua da. Eta harrigarria da ere bai, nintengo irakurri Azpeitia kultura Azpeitia liburutxuen, eta gainera ez dakit meko zenbat gainera euskera esan, eta, joder, diruditzen Durango konez, eta konparazioen eta pasada. Herri mailan lehenoko kontatutena nik behintzat ez dutela horrelako beste dinamikarik inun ezagutu edo ez topatu horrelako luguso aipatu ez iparratekoan, bai, baina beste estiloa da, bai, beste estiloa da. Baina bertan dauna da, eske, bai, bizi eta parte hartzea ere bai somatzea oso zuzena dela herriaren partetik, ez?